Hau palaburuak! Gaur bideo oso garrantzitsu erno dugu. Hogeita bost gauza azalduko dizkizuegu guri buruz. Beraz, prest zaudete? Nire janari gustukoena obviously nagetzak dira. Nire kirolari gustukoena voleibol da. Baina asko maite dut dantza egiten. Adibidez, street dance edo tipo. Gezurtiak ezin ditut aguantatu, baina ez. Nire youtuber gustukoenak Abi Power, Sofia de la Iglesia, Auron Blay eta Hermanos Jaso dira, maite ditu. Oso neurgabea dut, baina asko. Nire ustez mundua zehar oraindik matxismoa da, eta hori desagertu da. Ez pisatua naiz, ezin naiz, gauza batean dutzen. Nire film gustukoena Forrest Gump da, eta korrika asko egiten du, beitu. Star Warseko eta Indiana Joneseko friki bat. Asko gustatzen zait, familiarekin eta lagunekin egotea. Maite dut Harrison Ford eta Wallace Crowe. Ay, no, soda! Gustatzen zait, soda! Ez, gezurra dela! Maite du gaz laranja eta fanta laranja. Oso zorrotza naiz. Nik ere bai azterketaren aldean adibidez oso zorrotza naiz. Biak ikastola berdinera goaz. Biak eskau talde batera joaten gara. Eta bere izena etorkizuna da. Teknologia maite dugu. Gelesan irizkun diztu benetariko bat da. Esperientzia virtualak batzuetan izualdiak ematen dizkidate. Betidanik gustuko izan dut youtuber bat izatea. Hemen ditugu osalogun garrantzitsuak. Maider eta Enara. Kaito! Inoiz ez dugu zuzia probatu. Zentzaiz, identetatik joatea. Zei urteko nera bat dauka. Eta ni 16 urteko ne bat dauka. Gaur Twin Melody ezagutuko dugu. Euskal youtuberrak dira. Espero dugu bideo hau zuen gustokoa izatea. Eta ondo pasa lauburuak. Bueno, ba, oraintxe bertan azalduko dizuegu Nire janari Nire janari guztu Eee, txarun